Zer da APO? APO planean udalerri eredua ezartzen da, eta halaber, etorkizunerako nahi dugun garapen eredua ere bai. Beste modu batean esan da, etorkizuneko Durangok izango duen proiektua jasotzeko erabiliko dugun tresna da. Durangoko udalak herritarrak animatu nahi ditu planaren garapenean parte har dezaten. 2005ko irailaren 12an, arau subsidiarioak onartu zituen Durangoko udalak, hau da, gure udalerriaren plangintza urbanistiko orokorra. Hortik urtebetera, 2006ko ekainean, legeak figura hori deseustatu egin zuen, eta hiria antolatzeko plan orokorrari esleitu zion udalerri bakoitzeko planifikazio estrukturalaren ardura. Eta legean bertan ezartzen da, plan orokorra onartzeko epemuga, hain zuzen ere, 2021ko iraila. Durangoko udalak herritarren parte hartzearen aldeko apostu argia egin du. Gure asmoa da herritarrek iradokizunak eta ekarpenak egitea hiria antolatzeko plan orokorrari. Bestela esan da, plangintza urbanistikoa adostasunean oinarritutako erabaki politikoa denez, beharrezkoa du herritarren ekarpenak aintzat hartzea. Parte hartzea sustatze aldera, udaleko webean eskegi dugun galdetegia bete dezazuen eskatzen dizuegu. durango.eus/apo. Durangok 7.000 biztanletik gorako udalerria izanik, hiri plangintzaren aholkularitza kontseilua dauka. Kontseilu hau herri mailako aholkularitza organoa da. 12 pertsonek hartzen dute parte. Auzo elkarte, sindikatu, gizarte eta kultura arloko elkarte, merkatarien elkarte eta talde politikoen ordezkari direnak. Aholkularitza kontseiluak txostena igorri behar du udalak herritarren iradokizunen inguruan emandako erantzunaren inguruan. Durangoko udalari plana formulatzea dagokigu eta dagoeneko hasi gara plana idazten. Prozeduran, administrazio guztiek hartuko dute parte, eta bereziki, Eusko Jaurlaritzako ingurumen lurralde plangintza eta etxebizitza sailak.